zapata haue guztiak, zapata mordoa. Batzuk mendira joateko, beste batzuk kalean ibiltzeko, manifetarako ere bai. Beste batzuk, tamales, kartzeletako patioetan, korrika egiteko edo futbolean aritzeko. Baina denek gauza baterako balio dute, elkarrekin bidea egiteko. Erregimenak badaki, era berean hauteskunde hauek importanteak direla. Eta buru ateratzen saiatzen ari dira, alduten modu guztietan, dituzten tentakulo mediatikoak ere, eta politiko guztiak erabiltzen. Aldaketaren kontra egiteko, baina hemendik, erregimenari ere esaten diogu, jai daukazue. Ayer mismo, visitaba Iruña González Pons, el del PP, y lo decía bien claro, en un congreso en el que se va a hablar de la división de España, Navarra no puede estar representada por Bildu ni por sus amigos. Ba hemendik, PPri ere, esaten diogu, y le decimos al Partido Popular que si no quieren taza, pues taza y media. Le volvemos a decir, taza y media. Eta orain, hauteskunde hauetan, egin behar duguna gauza simplea da. Aldaketa politiko eta sozial hau sakondu, Madrilera eraman, esateko Madrili, aizu, hemen gaude gu, Nafarroak, Nafarrok, eta jakin dezazuen, ez dela inoiz, inolako jarrerarik bueltatuko, ikuse duguna, Nafar Parlamentoak hartutako, onartutako lege guztiak bertan bera geratu, ez da olakorik gertatuko inoiz, eta ez da gertatuko inoiz berriro, ba, Madrildik gure herriari inposatzea gure gehiengo sozial, sindikal eta politikoen gainetik hortik pasatu eta inposatu Madril nahi duena, eta guk baztertzen duguna.